Eta zerbait aldatu da zure ikuspegian euskera dakizunetik? Zerbait? Oso asko, zut, ja, zut burmuinak baduela baitu hizkuntza bakoitzan egiten du zerbait berezi eta ustez bai euskaraz pentsatzeak edo euskaraz mintzatzeak euskaraz ikusten zu mundua. Bai, bai. Ni konturatu nintzen baten antzerkia egiten nuela askoz be gustorago euskeraz erderaz baino. Ha, bai. Bai, sinesgarria egiten zitzaidala eta nire bigarren hizkuntza da. Ha. Baina egiten zitzaidan ez dakit goxoagoa edo naturala, oso naturala. Lotx gutxiago, lotxa gutxiago ematen zian antzerkia euskeraz. Askotan hori egiten zen, nik egiten dituzten proiektu guztietan, musikalki, euskaraz egiten ditut. Eta beraz, euskaraz kantatzen dut beti. Eta ez da nire hizkuntza naturalena, zente egiteko frantsesa badakit hobeto euskara baino. Baina beti egatu dela hizkuntza afektiboa. Azken finean, ja, barrutik atent zaizuna adierazteko, ba, euskaraz egiten duzu. Bai, bai, bexet. Nik gauza asko zaudet euskarari, azken finean, ba, gaur egun ere bizitza orokorrean euskararen inguruan eraiki baita. Azken finean, ni musika egiten dut, ba, musikaz bizi naiz ere. Eta beraz, ja, euskaraz aritzea, euskaraz kantatzeak, ja, ematen dit, bizitzeko ogia, eta erraten genuen bezala, eman dit ere komunitate horren parte izanez, ja, eman dit nortasun bat, ez dakit, benetan disfrutatzen dudana da zerbait. Ekarri dit, lan egiteko aukera, nik nahi nuen arloan lan egiteko aukera, aukera eta gainera oparoa, nik esan dezaket euskerari esker heldu naizela gaur egun nagoen lekuraino. Bueno, ateak zabaldu zaizkit ez da gizaren zan munduari begira lanean, lan arloan, euskerari esker lanean ibili naiz Madrilen, ibili naiz lanean hortik munduan zehar, zehatik, ba, euskera ikasteagatik, pelikula potente bat egin genuelako euskera hutsean, Loreak, eta pelikula horrek... Hori esker, ja... Niri ate eta leio guztia zabaldu dizkit. Eta, gero, atzera, behira, da, bueno, ailegaten zara, ostras, noiz erabaki nuen nik euskera ikastea, euskera ikasi nuenetik, hasi nintzen, antzerkia euskeraz egiten, gero Goenkalen, gero, eta nire mundua artistiko osoa euskeraren inguruan suertatu da, orain arte, baina ez dit hori bakarrik emon euskerak. Emon dostez lagun pilo bat, pilo bat. Lagunak, kanta zoragarriak, musikarlo, nik hemen egiten den guztia saiatzen naiz entzuten, liburu zoragarriak be bai, poesia zoragarria, eta leku bat eman dit munduan, esateko ni haunaz eta nire identitatearen parte garrantzitsu bat da euskalduna naizela. Eta ala izango naiz, hiltzen nazen eta. Oartzen naiz, ja, igual musikan ez nola deus egingo euskarari gabe. Azken finean, ja, nire proiektu guztiak dira euskaraz, eta uste dut bai euskararen egin duguna, badan bai kanpora begira ere, edo kanpoan bira batzu ematea eta hori, lortu dugula euskaraz ari girelako. Azken finean, segura eski frantsesez edo ingelesez kantatu banu, ez duen lortuko hanbeste musika egiten, eta beraz bai hori euskarari zor diot. Hamazazpi emezortzi urterekin lan egitea taberna batean, paranda bat, eta deskubritu nuen paranda euskaraz, eta azken finean gaueko mundua ere euskaraz deskubritu nuen, euskarazko musika, euskarazko besta, eta azken finean horrek ematen dizuren nortasuna. Hortzen zira, wau, mundu oso bat egiten zaizu, bizitzen zira hiri berean, ni behinan bizit nintzen, ez zira etxaz aldatu, baina mundu oso aldatu da, eta hori da ari marekoa. Azten zara inguruko bazterrak eta benetan ezagutzen eta sakontzen, ez da? Nik, ba, euskarari esker ezagutu nuen ondarru herria, zepertan egin nuen barnetegian, 15 egun eta pasatu genuen. Ez da gondo, gaina,
gogoratzen dut jaiak zirela, Ondarruko jaiak, jaietan hartu genuen parte hango danborra da alternatiboan. Bueno, izen zen, niretzako izen zen mundu oso bat deskubritzea. Euskal Herria beste begi bat zuekaz. Eta hori, bueno, hori Euskaldun berriok dakigu. Ba, bai, egin nuen bi asteko ikastaldi bat Lesakan. Eta hor, deskubritu nuen bakoitzak bazuela agazon ezberdin bat euskara ikasteko, eta euskarak bazitula egeritate ezberdinak, ez? Eta hor izan zen nahiko berezia, zenta nik banuen ikuspundu hori gauza oso militantea zela eta kultura berezkoatzea. Eta hartu ginen ere, batzuek ikasten zuten lan bat izateko, konkurtso bat pasatzeko, eta azken finean nahiko interesgarria gara duetzen zaitzen, eta euskararen komunitate hori eta komunitate bat oso oso zabala, azken finean zaila dela definitzea. Oso heterogeneoa gainera, ez da igual, klase berean jende gaztea, heldua, oso jende diferentea, baina azken finean bat egin da hor, eta nik lagun handiak egin ditut. Nik ikasten artean, eta irakasleak ere nik baitut lagun batzu irakasleak zirenak, eta birakatzen dira bizitza osoko. Zor diegu asko, azken finean hauek digute eman hizkuntza hori, eta hori esker bizigira orain. Guk zorotu egiten genituen irakasleak, hau zergatik, eta beste hau, eta apunteak hartu eta hurrengo egunea etorten zen, bueno, hau eta honen gatik eta honen gatik, zoratu, bai. Pazientza daukate. Gogoratzen dut lehen urratxez urratxe ibilten ginela, bigarrenean sartu nintzen eta egiten zin, hiru hilabetetan bat uste dut. Eta nik danak jarraian egin nituen, eta gero jamaitu zirenean barnetegia eta guztiz, eta orain zer egingo dut. Nik ere militantziagatik ikasi nuen, eta ez dut, nik ega ez dut ezertako behar, nik titulorik ez dut behar baina. Karo, esan modu bakarra euskaltegian jarraitzeko. Bai, beste urte bat. Horre beste estimatzen nuen jendeagaz eta orduan egin nuen sakontzen, ega, dana. Bale, bale, bale. Eta ja, ez eguenean gehiago galdetu nuen, eta bizkaieraz badago, basaurin ez. Da, bueno, hori kalean ikasiko dut, eta baina igual hiru bat urte edo igual pasatuko nituen. Eta astean, egunero bi ordu barikuak ostiraleak barne, eta ostiraletan gero gabeko 8:00-tik 10:00. Eta gero, karo, barikuan 10:00 ateratzen ginen klaseko guztiak poteoan. Eta horri ikasten genuen, hori da, praktikan ikasten genuen, aste osoan ikasitakoa. Bakte importante da, mintza praktika eretzen duten. Hori eta gero irteerak, txangoak, Gorbeiara, Domeketan, aekatxotx, garaian akordatzen az bertan geundela, aekanpada, gero korrikaz etorrela, eta beti zegoen zehose egiteko. Edo ibilaldi, edo herri urratz, edo Nafarroa oin ez beti biltzen ginen, espazioen bila, ikasten jarraitzeko eta praktikatzeko. Noski. Eta gero giroa oso majoa, oso polita. Orain ja, nire klaseki kalean eta ikusten baitut, yeeeeee! Argemanean. Bai, estua. Nagoen. Amazazpe urtekin hasi, eta zerotik hasi nintzen. Zerotik? Bai, ez nintzen gai egiteko esaldi bat, beraz. Hasi nintzen zerotik. Baina bai, hori nolaz berriz ikasten duen eta ez ikasten, egia da pixkat fiteago edo ikasten duela, itzuli zitzaidan zerbait, ez dakit espikatu zergatik, baina bai. Beraz egin nuen, iparralden zegoen urte-zurte, beraz egin nuen lehen urtea osorik, bigarren urtea, eta hirugarren urtea hasi nuenean, hor, esan zidaten, bai, igual, pasatzen zuenan laugarren urtera, zenta pixkat errepikatuko da. Eta gauza da justu urte hartan, nik egiten duen hastean bi gau ez klaseak, eta nituen libreak ezen laugarren mailako klaserik, beraz bosgarren urtera pasatu ninduten zuzenean. Eta hori izan zen oso hona, zenta izan zen nivel bat, nun kasik ez egon deus idatzerik, baizik eta praktikatu euskaraz, ahoskoa. Eta azken finean hori izan zen, falta zitzaidan urratz hori, ez? Azken finean txipaldatzeko, hiru urtez ikasi nuen, baina ez duen lortzen gehiagik mintzatzen, eta hori ditzen zen klase batean, nun bi hor duz ari ginen blablabla hitz egiten, eta horrela desblokatu zen. Konturatzen zara, ostras, zerbait
zerbait gainditzen duzula telebista edo irratia pizten duzunean, albistegiak ikusi eta dana ulertzen duzunean. Nah, nah. Magia da hori. Dana ulertu dut, eta kriston pose. Ni gogoratzen dut, etxean baten hori gertatu zitzei dela, eta... Eta egun batean segaten duzun bezala, pizten duzu irratia, eta... Orain badakit, orain ulertzen dut. Bai. Hori euskaltegian, barnetegian gertatu zitzaidan. Lehen, hori, beste, orduak eta orduak euskaraz. Orduak eta orduak eta orduak, eta alako baten, ez eta bai. Aur, euskera zinin asan metxetan, da, hori jasan. Nik dut, goetxapen bat, zegoela hori taberna hori, elkarte taberna hori euskaltegiarena, euskaltegikoa, eta ari ginen lanianak, eta horretzen izan zen nola sentsazio bat, hori sentsazio bat da, baina izan duen, lehen aldikotz pentsatu nora euskaraz. Zenta, egun hori arte, ari nintzen beti itzulpena. Eta egun bataz, bat nintzen ezakit, ari nintzen lanian ezakitze, eta hitz egiten batekin, eta izan nintzen kasiko la flash bat bezala, pentsatu, ba, pentsatu dute euskaraz, ja, ezak bait pasatu da. Eta azken finean hor da lehen urratxa pasatzen, ez? Azken finean, azten zira, bai. Bai, egiten dut bezala, da euskara bat, da hizkuntza bat, da batez ere, azken fina mundu bat irekitzen da, eta mundu batean txartzen zara, eta ahimala batzu, antolakuntza sozial bat ere kasik ikasten da euskararekin batera, eta azken fina uste dut hori dela eskertzen dena, azken fina erraten duena, etxaz aldatu gabe, zure iritik mugitu gabe, azken fina hiri handitzen da pila bat, eta mundu oso bat agertzen zaizu parean. Nik dauka pasarte bat oso kuriosua, anekdota, kontaktuan ipin izan Argentinako neska bat nirekin, bere arbasoak eta eziren euskaldunak, argentiarra, ez dakit abizen italiarrak, eta La Casa de Papelen ikusi ninduen, ikusi zuen euskalduna nintzela, eta justo bizi da, hango euskal etxean ondoan, eta eman zuen izena, eta karo, idatzi zidan eskertzeko, zera, bueno, eske ikusi dut, euskeraz egiten duzula, justo neukan euskal etxea ondoan apuntatu naiz eta deskubritu familia oso bat. Oin, bakat, dauzkat, lagun pilo bat, hasi naiz euskera ikasten, hasi naiz euskal dantzak ikasten, eta ja, uf, baina dakat, ditut planak urte osorako, esaten zian hori. Euskarak ematean jo kasik zentzu oso bat bizitzari, ezken.